Ondo etorri podcast saioaren atal barri batera. Gaur borroken eta arte marzialen inguruan ibiliko gara nogaz, Durangaldeko ezagunenagaz horretan, Dani Nuñez gurean. Dani, ondo etorri podcastera. Plazeroa da niretzako hemen egotia. Zelan zagoz? Oso ondo. Ondo? Gustora. Espada etorri zara... Armauta. Armauta. Guante bereziren bat dagoela? Bai, espeziala dira. Honekin nire bazen azkenengo bi borrokak. Eta, bueno, bai, niretzako horrek izen ziren, bueno, azkenengo borrokan nire ban Bartzelonan Castelldefels. Open batien, eta, bueno, hori zesan nire azkenengo neoprofesional eine ban borroka. Bai, zu ezaguna zara Durangaldian, arte martzialen munduan, egingo dugu berba ontxe belazter arte martzialak zer dira, ezta? Arte martzialen inguruan zer ulertzen dugu modalitate edo kirol asko dagoz horren barruan, ezta? Bai. Horretan zara ezagun Durangaldean batez be, baina segaitik, zelan hasi zinean, edo segaitik okurri duiatzun, holako kontuetan sartu bat zineanik. Bueno, txikitat ilibinaz arte martzial munduen, oin nire bizitza kickboxing munduan dedikatzen diot, baina nik usteot ezagunana zela, azken finen, ibilinaz beste kirol batzuk eitzen, ni elorrizokoanaz, futbolien, elorrizoko rubitaldien ibili nintzen, baina beti, arte martzialak asko ikutu doaz, da arte martzial ezberdinaen proba izan doaz. Lehen oin bastante potente dau, baina lehen hau ezien... Esan hain ezagune. Hori da. Azken finen horregaitzik. Horregaitik edo bereziki batan bati persona bati esker? Bai, nire maizuari esker. Laurean olara nire maizua da, horre bai ezaguna dela hemen nazio artien eta Euskadi mailan, eta bera kickboxingeko referentia izen da, betidanik, berakin beralbuan, dekoten pertsona importantiena da. Aipatu duzu, eskunarroaz ari garela, aipatu duzu zure azken txapelketa, edo Bartzelonan horre erabilizen duela hau, txapelketak dagoaneko atzean utzi zen duzalako, oin dagoaneko eskola propioagaz, da irakasle zabiz gehiago, zer gogoratzen duzu garai horretatik? Ez dakit, gehiena entrenamentu gogorra ziela, hasiera gogorrak izen diaz, oso gogorrak, baina bai postasunakin. Goguekin igual gelditu nintzen gehi hau eiteko, baina politza izen zen bai, oso denbora gogorrak, esan dutute moduen, oin jente piloak egiten dau kickboxing ero boxeoa, baina lehen hau ezien eitenan beste, sartzen zienak oso jende gogorra zien, Euskal Herriko jende piloa zauzen bai, baina txerritarra asko, eta gogorrak zien, Laurean olara bai, disiplina zerien oso gogorra zan, eta entrenamendu fisikoak oso kaineruak zien, oso kaineruan. Oin desberdina da asko aldatu da bai, nik usteot nire ustez kirol izadana profesionalizatu egin die pilo bat, baina Laureano ez old school, de la vieja escuela, da entrenamendu gogorra zien, baina hori, bebai oso oroitzapen politzat dekot. Eta hor gelditu ziren azkenengo borroka horiek, eta oin beste alde batera pasatunaz, entrenatzaile moduen, asko posten nauen lana da bihotxe zeiten duten lana da. Eta gainera hori esatera ninduan, aipatzen zabiz, kiroldanak, arte martzialak profesionalizatzen ari dirala, zuzara horren adierazgarri, zuzara horren lekuko, esan gura dut, zu kirolari hasi zinen, zure aizialdia sana, pixkanaka, zure ogibide bilakatu dozu. Olantze da, bai. Horrek izango dau, bestelako sakrifiziorik ere, ezta? Asko, azkenengo urtietan, sakrifizio asko kindotez, azkenien ez da bakarrik astelen da ostiraleko lana, ero klasiak emote, hori politzena da, baina gero asteburu asko die, asteburu asko kanpuen,
eta bai, hori, eta bueno, gauza pilo bat, azkenien estekot denporai jentiak egin egoteko, nero familiaz, eiten aldoten guztiza leku hori ataratzeko, baina ezagutzen doztien pertsona guztiak badakite nahuela 100% metido kirol honetan, eta estekotela denporai, hori, nire momentuetarako. Oin, banabil biratzen, ni entrenatzeko momentua, familiakin egoteko momentuak, banabil topeten leku horrek, da bierdotena da, nire laguntza bierdotenien, hori, ikasle batzu da bizia laguntzen, monitoriak, eta jendia formatzen nire laguntzeko. Ze oin talde handia dekogu, da kristo lana da, ez da bakarrik klaseak emotia, organizatu inbidie gudeko guzoin berrizko taldia, Durangoko taldia, da Elorrizoko taldia, eta lan asko da. Oindana... Zemat ikasle daukosos? Oindanak aipatu dozu zara? Behitxu, aurten, pasain urtien, inginun rekorra, 300 lizentziatara ginozan, da oin, ez da... Ilerdi hasta bukatu ondino, no, denboraldi hasta bukatu, da ja horrek lizentzia pasau dugu, ez dakizen bat eukingo dugu zen, baina... Txaki, goranzko joera bat igartzen duzu. Bai, pillo bat. Azkenengo denboraldian era urteetan, kirolau kriston goraka da indau. Nik usteot, Kermale Jarraga, Jon Fernandez Bilbo aldien boxeo inguruan, kristo lana indabela, da hori bestioi zeo zelan, handitu indie pila euren esker kristo lana indabe. Hori galderetzera nindoan, ez da, igual, Kermane Jarraga bati esker, Jon Fernandez bati esker, ez dakit, ja, Arago joan da Ilia Topuria bati esker. Bai, urten kristo lana indabe Ilia Topuria. Izan leike, eurei esker modan egotea? Karo, bai, Magregor, horredanak, igo dau piloa kirolau. Tarten behartzel inguruan, ez bakarrik, bosina, bai boxeo, bai MMA, jiu-jitsu... Claro, ez que, a ver, ni horretara nindoan, Nien honetan aditu eta gure dut kirolaz berbetan gabiz, kirol honen inguruan, baina arte martziala kirol asko dira, modalidade asko dira. Bai. Labur jakingo zen esaten, labur dinot, Gabon Sarrak etxean pasatu gura doazalako, labur jakingo zen esaten, ze diferentzia dagoen boxeo, kickboxing, Ilia Topuria eta zertan ibiltzen dira. Horre diez arte martzial mixtuak, MMA hori da. Vale, zan edot. Ze diferentzia dago? Hor, esan leike arte martzial guztiak batzen diezela. Bai? Gero hor, eskola bakoitzian gauza batzu baino gehiago lantzen diez. Azken finen boxeoa da, Brazilian jiu-jitsu teknikak erabiltzen diebe bai, Muay Thai teknikak, orduen, arte martzial mixtuak batzen dauz arte martzial guztiak, batez ere hori. Da gero bakoitzak lantzen dau, hobeto lantzen die. Eta zu zertan ibilizaz, zun batez be kickboxingan. Kickboxing, Muay Thai da boxeoan ibilinaz. Oin banabil, da daruat aspaldien gantzatuta jiu-jitsu hasi nintzen ondala urte batzuk, ezagutu neban, eta oin bastante gantzatuta da. Hori Brasiliatik... Telefono baten edo kotxe baten marka moten da, zer da. Brasiltik ekarritako arte martziala. Se le llama el arte suave, baina oso gogorra da, kimonu hasitzen dabe, da, bueno, azken finien, estrangulazioa dauz, eta... Oso no. Bai. Buen rollo. Buen rollo. Hori da arte martzial guztietan lantzen dana, buen rollo, importante. Horretara ninduan. Hor badagolako, eta zuek ere zeu behoini irakasle zabizela, asko lantzen duzuen kontu bat da, hori, disiplina, errespetua, ze puntura arte gaur egungo gaztetxo bat kapaz da marra gorri horrek zeintzuk diran jakiteko. Hori azken finen gure lana da, eguneroko lana. Bentsa nire eskolan, nik usteot arte martzial guztizetan hori lantzen da piloa. Ni, Laureanokin ez norma numero 1, osea, disiplina puntu hori martxan jartzen da lehenengo klasetik, eta hori da gure lana. Oin kalien, etxean, eskolan, ez dakit. Errespetuak da baloriak falta zaigu pilo bat, ez dauz baloreri ja, baina guk horre mantentzen dugu. Disiplina puntu hori da baloriak mantentzen diez, nik usteot isa eskola danetan, arte martzial eskola denetan. Gurien, primer plato. Osea, guk ez dugu hartzen olako jarrera txarrik, itzikinak,
arrotasun puntu hoiek, ez dugu onartzen. Baina laguntxo txau, klasietara etortzen dizen gazte daur guztiei, horrek gauzak kentzen. Nik ez dut gura zikindu beste kirol batzu, baina guk hemen behintzet ez dugu onartzen solako jarrera, ez hitzik, ez... Eta balore horiek, Zuk esango zeunke, edo ulertuko zeunke jendeak pentsatzea burrukan ikusten duen bat, burrukan kirolean dabilelakoa, txana dut, boxeoan, kickboxinean, edo dena alakoan, burrukan dabilen bat agresiboa dala. Claro, nik ulertzen... Gure aitit eta mame, gure izeko sabek, zer ulertu behar dute horrek. Hemen, azken finen nik ulertzen dut, kanpotik ikustia beste gauza bat. Agresibidade kirola dala, violentua gaiela, baina nik uste kirolau dekola olako pinzela batzuk beste kirol batzuk ez tekienak. Eta hasi eta bukaeran emoten dugun ere besarkada hori, nik uste hori importantie dela, olako kirolauk ekuin bidabe errespetu puntu hori. Eta nik ulertzen do jendia kanpotik ikustia beste gauza bat, azkenien borroka da, baina errespetu puntu hori importantia da. Orduan, eta hor norberak bebai, horretan dabilen kirolariak egin behar dagoen ariketa, errespetu ariketa, oso importantea iruditzen jat. Zuentzuten abilenean, dinolako, ostras, errespetua eta besarka bat hasieran, bale? Bueno, amaieran emaiozu besarka bat, sudurra apurtu deutzun bati. Osea, zelan errespetua izan akatu zaituen bati. Ulertzen dabe, kirol baten barruan zauzela, azken finien kirola da, gure kickboxingan egiten dugunean, jendeak ikusten da hori, baina gero, rin bat erasoiez, darau batzuk dauz, nik ez noie joten bata, hasi, por el amor al arte ez dugu itzen gauzak, ez arau batzu dauz, federazio baten barruen zauz, eta bueno, horrek biso dakigu, da guk entrenatzeko borroka hori aurrera eramateko. Hemen Euskal Herrian kriston boxeu zaletasuna egonda betidanik, eta badauz jendiak, ez dauen ulertzen ondino boxeua, como te subes ahí a pegarte, betikua, ez? Nire ama ondino esate, jarraitzen du oso posi nau, oso posi dau eiten naben lana gaitzik, baina ondino esate, joa, no te cansas, Dani, de... No podrías cambiar de oficio. Oin hori esto está esaten. Ez esaten ja. Hori ja ez. Ze ikusten dau lan politzaga izena haitzen, eta hori, balori puntu horri beba ikusten dauz nire aman. Baina, claro, si le digo que me va a subir a un ring ahora, pues no sé lo que me va a decir. Baina, hori, ikusten dau beste alde bat dekola kirolau, eta errespetu puntu horrek, balore puntu horrek, berriro esatea noia oso importante diesela. Kirolau aurrera eramateko. Rubisa deko hirugarren zati hori, o tercer tiempo, oso politxa dana, deporte de contacto pleno, eta gero deko hori, ezken ikusteot, isa kontaktu ero borroka kirol hauetan, hori puntu hori, importantia da, ze bestelan ezien aurrera joengo olako kirolik. Zuk esauzu moduen borroka gabizen bitartien, bukaeran, espadau errespetu puntu hori, bastak izelan bukatuko zien isa borroka geizenak. Ez que pentsatzen nabil, igual egia dala bebai, ez dakit, altuan pentsatzen nabil hori zuzenean, baina igual impacto handiko edo borroka handiko kiroletan, asko errespetu gehiago leikela ostean, esatera, nik futbolean ikusten duana, egun bat bai eta urrongoan bebai, partida amaitu, edo partida amaitu barik ere, alkarren hartan burrukan ibiltzea, epailea tartan dagoela gurasoak sartzen diala, ez da, esan dut, inoiz ikusi oso arte martzialetan horrelakorik, futbolean gertatzen dela? Egongo die, da horrek zikintzen dau pilo bat, egoten dienen olako zera bat, zikintzen da pilo bat kirola, baina ez tiez egoten, olako boxeo ero kickboxing gauela baten, ez tiez egoten olako jarreraik. Ez horregaitik, horretara noa, igual akaso arte martzialetan, hainbeste borroka dagoenez, arautua eta kirolaren barruan, gero ez daukazuela burrukan jarraitzeko beharrik hortik kanpo, ez da? Ez gogorik, ez gogorik. Hori egia, holanda. Hori, modaz aritu gara, aipatu doguz, Kermale Jarraga, Ilia Topuria edolako figurak azken boladan asko egin dabela, arte martzialen mundua modan egotea, nola baita esaterren. Badau modan, klaro. Baina izan leike bebai modan egotea,
lehen aipatu dozuzan arau batzuk eta errespetu falta batzuk gaur areagotzen ari denak gizartean, eta ikusten gabi zenbat violentzia kasu ikusten dian kalean, izan leike modan egote arte martzialen munduan jendeak eta gure gazteek defendatzeko beharra ikusten dabelako? Bueno, oin kalia oso txarto dau. Nik esate hotzien ere ikaslei, ojalá no tengas que utilizar nunca esto, pero el saber no ocupa lugar. Da, azken finien, niretza importantie da defendatzen jakitzia, bintzak, teknikaz basikaz, baina kirola itxia importantiena da. Porque ezin badozu korrika hain, estás muerto. Bai. Hori, importantiena da. Zikera garazo baten aurren eskapatzeko, ez? Hori da. Primer punto. Defentsa pertsonal kurtzu baten esango txue. Kirola itxen dozu, si tienes que salir a correr, o sea, orduen, bai, nire ustez, niretzako oso importantie da defentsa pertsonal puntu hori jakitzia. Bai, boxuan ibiltzer, okipbosina, balore asko jasotzen dozuz, baina baita ere, ez dakizan lan da, konozimientu asko arte martxal inguruen, da defendatzeko pres basauz, nik ikusten doaz nire taldeko neskak, ero mutilak, eta, bueno, ja konpetitzen dabizenak, nik, osea, autoestima pilo bat igotzen da. Baina gero jakintasun hori bebai, fuerte mantentzen jatzu, kalien, ez dakite dozein kasuan aurre, baina behintzat nik aletik lasai nabil. Pasau aldien mila gauza. Baina, bueno, pres basauz. Dana dala, hor berez ez bada defentzarako, arte martzialetan sabizienok ezin dozue, kiroletik eta arautik lehiaketatik kanpo, ezin dozue zuen jakintza hori erabili. Alegia, ezin dozu inorre erasotu, ez bada defentzarako, ez da? Ez bada defentzarako. Hori bai klasietan ikasten da, batez ere txikitzuei, hau ez da kalien ibiltzeko, hau ez da jolas bat. Ezin da boxeoan, jolastu indiot boxeoan, ez da jolas bat. Entrenau aldozu kalien, erakutsi familia lagunei, baina ez da jolas bat. Eta horre gauzak erakusten die klasietan. Hori batez ere txikitzuei, ez dala besti ebi. Badau, etortzen diezena klasietara, teknika jakitzeko da gero kalien, baina horrek ikusten die. Horre pertsonak ez da biegura konpartidu klasie bestiekin, ez da dominalakein, flexinuakein, horre bakarri gure da etorri, sakuai jo, baina ez da benortzen, hau kirola kainerua da, eta gero arau batzu dauz klasien barruen bebai. Eta disiplina bat behar dela. Eta horrek etortzen diezen aloko pertsona, bueno, Laureano Lara harin ikusten dauz horrek, dani bebai, etortzen die barrotasun askokin, da horrek ez da bukatzen taldien. Asko jota eruten dabe taldien pare bat aste. Ez da ben aguantatzen. Baina gehiago dagoz, kirolaren maitasunagaitik edo kirola egitetik edo gehiago testosteronak bultzatuta, ez da? Hori da. Holan, ondo azaldu oso, bai. Vale, oso ondo. Urro galdera ordan, ez da? Venga, ba. Hor, Dani, zu zenbat urterekin hasi zinen kirolean? 15-16 urte inguru, hasi nintzen lehengo arte martxala probetan. Eta garai horretan, pentsatzen zenduan, honetatik bizi eskola propio bat izatera iritsiko zeinanik? Ke ba, nik egonaz lanien, gainera hemen Ermun, ez dakit, 27-28 urtea, ja itzine ban lainitzera, ja lorzioko proiektuakin hasi nintzen, baina zieran ez, nik nire lananekon, ikasten nengoen, eta entrenatzen, arazo bari da posposik. Etorkizunan pentsabarik? Ke ba, ez. Hone gauzak etorri die, ez dakit, ez zelan etorri diezen bai. Bueno, sakrifiziotik ere etorriko duzen, ez da? Hori bai, baina, bueno, zelan klasiak gimnasioa zabaldu, sakrifinen ere gimnasioa propioa dekote Lorrizon, gero Durango, Lauranokin iten dut da bai, da, karo, oin atzera begiratuta, ez dakit hau zelan sortu zandan, gogoratzen du gauza, baina... Baina gaur hemen zagoz, eta elkarrezketa honetan eseri zara, egin batean, egindako txapelketa on guztiekaitik bai, baina batez ere gaur egun askoren eredu eta irakasle zarelako Durangaldean.
Ez dakit orain amesten dozun, akaso orain gitxi antolatu zen duen, Elorrizon antolatu zen duen Open AB horren adibide izan leike, ez dakit amesten dozun gizarte inklusiboago bategaz, oztopo gabeko batzuekaz, eta kaso arte martzialek balioko dauela gizarte koexionatuago bat egiten. Gustauko jaten, proiektu hori eramatia, Elorrizoko txapelketa egin junien, kickboxing inklusiboa sartu ginen, eta oso ondo joen zan, eta bueno, proiektua da kickboxing inklusibo hori aurrera eramatia, laguntzia aurrera eramatia. Bueno, ia etorkizun oparoa daukasun horretan behar handia dago hor kanpoan, eta zeuen ekarpena handia izango denaren zalantzarik ez daukatani. Eskerrik asko, gaur tartetxo hau eskaintzairik. Zuei, mi esker, dena gaitzik. Entzun berri duzun podcasta Gaztedi Durangaldea planaren barruan kokatzen da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Amorebi eta Etxanoko udalak, Durangaldeko mankomunitateak eta Ermo eta Maiabiako udalek sustatuta. Anboto komunikabidearen laguntzarekin.